Bai, xeodenei, zein mota dute gaur guztio dakizuen bezala ba, emakumeon eguna da. Eta eguna hau ba, martxoak 8 ospatzeko, hau da emakumean nazioarteko eguna ospatzeko, ba, antolatu dugu zuzeneko hau. Orduan, ongi etorriak izan zarete, oza, hemen zaudeten guztioi, gamer hauntxian kanalean zaudete, eta gaur feminismotik hitz egingo dugu bideojokoei buruz. Orduan, komentatu guztioi, ezer baino lehen, ba, espazio honek Eusko Jaurlaritzan hizkuntza politika helburu ordetzaren laguntzakin burutu duela gamer hauntxia elkarteak, eta jaurlaritzarekin elkarlanean euskara eta bideojokoak uztartzeko ahaleginetan ari den elkartea da gamer hauntxia. Euskara ingurune digitalean indartzeko gomendioen lan ildoei jarraituz. Orduan, gaurkoan gurekin, ikusten zuen bezala, ba, Maitane Jungoitu dugu, komunikazioan doktorea dena, eta bere ikerketa bat aurkeztuko digu gaurko zuzenekuan. Sorginen kondaira bideojokoari buruzkoa izango da zehazki. Eta, bueno, joku hau ezagutzen edo bideojoko hau ezagutzen ez duenarentzat, ba, euskal mitologiaren irudikapena sorginen kondairan rolak eta generoa da aurkezpenaren izenberua. Orduan, arratsaldeon, Maitane, ez zen moduz daude. Arratsaldeon, Ilargi. Ilargi komentatu duen bezala, ba, ni Maitane Jungitu naiz, ikerlaria, gamerontziko kidea, eta ba, gurekin Ilargi daukagu ere, ba, bideojoko zalea dena, eta Twitchlaria ere, bai, ez da? Bai, baita, hortxe biltzea zuzenekoak egiten. Eta gaurko zuzeneko honetan, esan duzun bezala, ikerketatxo txiki bat, aurkezpentxo bat ekarriko dizuet. Eta hau, gamer hauntxia elkartearen lanaren baitan kokatu behar dugu. Euskal bideojokoen informazioa batu, ikertu eta aurkezteko asmoarekin gaudelako hemen. Batez ere, bideojokoen inguruko estereotipoak apurtzeko eta euskal bideojokoak aldarrikatzeko. Batzutan, bueno, batzutan, hauek ez direlako oso ezagunak. Eta beraien tokia ere izan behar dutelako ezagutza, ez da, orokorrean. Eta gaurkoan sorginen kondaira bideojokoari buruz arituko gara, Bilbon garatutakoa 2016an Binary Souls enpresak, eta euskaltasunaren irudikapenetik oso interesgarria den jokoa da. Eta gainera, feminismotik ere, ba, genero irakurketa egiteko oso interesgarria da. Ilargik, ezagutzen duzu sorginen kondaira jokoa? Esatekotan nengon, egin zuela John Lizek, zuzenekoa, John Liz titzelariak, orain takateklakin dabilela, sorginen kondaira jolastu zun zuzenean, egin zitun zuzenekoak jokuakin, bideojokoakin. Ez dakit gero YouTubera igota dituen, baino nik jokua ez dut jolastu, baina bai ikusi ahal izan duen jokua ba, bere zuzenekoen bitartez. Da oso interesgarria, oso politia iruditu zitzaidan. Ba, hori abantaila bat da guretzat, horrek esan nahi duelako Twitchlarien audientziak ezagutzen duela jokoa. Eta, bueno, ba, jokoa hori aldez aurretiko ezagutza bat izatea ba, oso ondo dago gero azalduko dudana ulertzeko. Eta beno, nik uste dut bideojokoen kasuan eta gaur sorginen kondaira jokoarekin ba, genero ikuspuntutik hauek lantzea garrantzitsua dela. Eta gu emakume bideojokalari bezala ere ba, estereotipoekin apurtze horretan lana daukagula. Eta bakoitzak alduena egiten du, ezta herriko eskortxo bat eskaintzea bada ere, ba, zuzenekoak egiten edo ikerketaren bidez, baina olako edukiak sortu behar ditugu. Bai, eta zabaldu bat ez ere. Edukiak zabaldu euskeraz, hitza zabaldu. Bai, garrantzitsua da. Eta jendeak jakin dezan ba, euskeraz edukia badagola kontsumitzeko, eta sortu nahi dunak ere bere tartetxoa eduki dezakela bertan sortzeko, eta nola ez, ba, neska gamerrak ere anima daitezela, ba, bideojokotan jolastera, taldeak sortzera, eta euskeraz jolastea, noski, nola ez. Ba, guazen hasiera ematera, emakumearen nazioarteko egun honetarako prestatu dugun eduki berezi honi. Ostean gogoeta egiteko tartea izango dugu, eta bitartean ere txateko komentarioak irakurtzen joango gara. Eta Ilargi, nahi duzunean moztu nire aurkezpena eta bertan aipatutako gaiak aipatu ditzakegu nahi baduzu.
Bale, lasai, nik txateare bai izango dut kontrolpean. Oso ondo. Ba, guazen aurkezpentsoarekin. Euskal mitologiaren irudikapena sorginen kondaira bideojokoan, rolak eta generoa. Hemen duzue gaur aipatuko ditudan gai nagusiak. Lau puntutan banatuta dago aurkibidea, hasiera batean ba, ikerketaren muina edo arrazoia azalduko dut, gero euskara eta bideojokoen inguruan gogoetatxo bat planteatuko dut. Ondoren, eduki analisiarekin sartuko naiz, hau da, bideojokoaren inguruko gogoeta sakona, etorriko da hirugarren puntu honetan, eta bukaeran ondorio batzuk ere aurkeztuko ditut. Ikerketari buruz. Dakizuen bezala, Gamer Auntzi elkarteko kidea naiz, eta Gamer Auntzia irabazi asmorik gabeko elkarte bat da. Oraintxe bertan, Eusko Jaurlaritzaren kultura eta hizkuntza politika sailaren laguntza jasotzen du, eta berari esker honelako ekintzak bideratu ditzakegu. Ez soilik aurkezpen hau, baizik eta aurkezpen hau prestatzeko beharrezkoa izan den denbora eta lana. Eta horretaz gain, ba, beste ekintza pila bat antolatzen ditugu, txapelketak, ere bideojokoak euskaratzen ditugu, sare sozialetan nahiko aktiboak gara, komunitatea zaintzen dugu bai Telegramen, Discorden, Minecraften orain oso indartzu gabiltza. Bai. Gimera untxiko zerbitzarian, atope. Bai, jendeare gogotxu dabil eta guk hori asko eskertzen dugu. Eta, beno, gaurko aurkezpen hau, Kongreso Internacional Historia y Videojuegos laugarren edizioan aurkeztu nuen pasaden urteko maiatzean eta gero horri lotuta aurkezpena garatu egin nuen eta Kronos Estas izeneko liburuan argitaratu nuen artikulo nahiko luzetxoa. Gaurkoa bertsio motza izango da, baina interesa baduzue ba, hor daukazu helbidea eta artikulu osoa irakurri ahal izango duzu hori bai, gazteleraz. Kongresua Murtziako Unibertsitateko ikerketa talde batek antolatu du, beraiek historioa eta bideojokoak lantzen dituzte, eta egia esan, kongresua oso interesgarria izan zen, laburpena daukazue Gamer Auntziaren webgunean, eta YouTubera sartzen baduzue, sartzen bazarete aurkituko dituzue, zera, kongresuko aurkezpen batzuk. Eta erabat gomendagarriak dira, bideojokoen inguruko hausnarketak egiteko, bai gizarte ikuspuntutik, historia, artea ikusgarria izan zen, nik asko disfrutatu nuen, eta 2022ko maiatzan berriro ere antolatuko dute, eta jendeak interesa badauka, dohainik da, parte hartzea, entzule bezala dohainik da, eta nik animatzen zaituztet, eta seguruenik saiatuko naiz nik ere aurkezpentsu bat egiten aurtengo kongresu honetan. Hazi hori interesgarria izango dela. Bai. Ekarpenak oso interesgarriak, eta nik erabat gomendatzen dut. Denbora baduzue, arratsaldetan antolatuko da, izan ere Universidad Mar de Plata, Argentinako Unibertsitateak ere antolatzen du, eta beraientzat eguna, goiza izango da, eta guretzat arratsaldea, ezta, ordu aldaketa dela eta. Zer gehiago kontatu dezaket ikerketa honi buruz? Ba, nire helburua zen euskal mitologiaren irudikapena ikertzea sorginen kondaira bideojokoan. Eta batez ere bi puntu nagusi. Alde batetik pertsonaiak eta hauek daukaten generoa eta rola, nola eragiten duten narrazioan. Eta bestalde ba, euskararen erabilera. Ikerketa bat egiten dugunean, mundu akademikoan, ikerketaren egoera edo marko teoriko bat zehaztu behar dugu. Horiek izango dira guk gure ikerketa egiteko izango ditugun irizpideak. Eta kasu honetan, nik bi irizpide nagusi erabili nituen. Bata Games Studiesak, horrela deitzen da bideojokoen ikerketa, eta bestalde hizkuntzaren egoera. Game Studiesa kuriosoa da, zeren ez dira bakarrik bideojokoen ikerketa, baizik eta edonolako jokoen ikerketa ere da. Adibidez, mahai jokoak edota agian ba aurrak garenean jolasten ditugun jokoak, ikastolan gaudenean, txikiak garenean. Game Studiesak ze ikuspuntutik landu ditut lan honetan? Ba, alde batetik, glokalizazioa. Lokalizazio kontzeptua da nola gure inguruko elementuak, gure elementu kulturalak, gure gizartean nola
eraman ditzakegu testu inguru globalizatu batera. Hau da, nola saldu gure identitatea produktu batean, zeina salduko da munduan zehar. Hori aldi berean Regional Games Studies kontzeptuari lotuta dago, hau da, tokian tokiko bideojokoak nolakoak diren aztertzea. Eta askoz ere ohikoa da euskaltasunaren irudikapena ikusentzunezkoetan aztertzea. Adibidez, sineman ikerketa pila bat egin dira, baina gaur egun bideojokoen ikerketa eta euskaltasun horren ikerketa ez dago bat ere garatua. Eta horregatik gabezia hori betetzeko proposamen hau bota nuen. Eta bestalde, esan dudana, hizkuntza. Euskarazko bideojokoak zenbat ditugu, zenbat ezagutzen ditugu, zergatik bizi dugun egoera. Hori logikoki hizkuntza gutxituen egoerari lotuta dago. Eta hainbat ideia ere planteatu ditut marko teoriko honetan. Ez dut asko sakonduko, baina bai bideojokoaren testu ingurua azalduko dut. Hau aztertzeko metodologia, eduki analisia deitzen dugu metodologia honi, eta azteko jokatu behar dugu, ez da? Bueno, eskeri garrantzitsua da oso, bestela? Hori da, adibidez, ze film bat analizatzerakoan, filma ikusi behar dugu, filma disekzionatu behar dugu, bideojoko honetan berdina jokatu behar dugu, jakiteko zer den kontatzen duena eta nola kontatzen duen. Ere kontuan hartu izan dut zein izan den jokoaren hizkuntza originala eta gero horretatik abiatuta egin den lokalizazioa. Narratologia ere erabili dut metodologia gisa, pertsonaiak identifikatzeko, hauen rolak jakiteko. Genero ikuspuntua ere gehitu dut eta uste dut hori dela esanguratsuena gaurko egunean eta noski analisi bibliografikoa ere garrantzitsua da. Euskara eta bideojokoak, hau izan daiteke nahiko interesgarria. Zer gertatzen da, eta hau uste dut guztiok, hemen gauden guztiok badakigula, ez da? Gu elebidunak gara, elebidunak edo eleanitzak hizkuntza ugari hitz egiten ditugu. Baina, Euskal Herrian ditugu euskaldun aktiboak, gu bezala, hemen gaur, eta badaude beste batzuk pasiboak direnak. Zer esan nahi du euskaldun pasiboa izatea? Gai garela, euskara ulertzeko, baina ez daukagula trebezia handia euskaraz hitz egiteko. Baina horrek ez du esan nahi hizkuntza ez dugula ezagutzen. Orduan, bideojokoen kasuan zer gertatzen da? Euskaldun pasiboek aukera daukatela euskarazko bideojokoak jokatzeko. Azken finean, normalean bideojoko bat testua irakurtzea da edo audioa entzutea da eta hori guk euskaraz hitz egiteko gaitasuna ez izan arren, horrek ez du esan nahi ezin dugula bideojoko batekin disfrutatu. Eta zergatik daude bideojoko gutxi euskaraz? Itzulpen bat egitea edo bideojokoetan esaten den bezala lokalizazio bat egitea balio ekonomiko bat daukalako, dirua delako. Batzutan garatzaileak izaten dira euskaldunak direlako itzultzen dutenak, ezta? Baina imaginatu, ez dakit burura etortzen zait, Assassin's Creed bat euskaratu nahi dugula. Zenbat testu dago joko horretan? Pila bat. Eta gainera, ahozko bikoizketa egin nahi badugu, hori diru gehiago da, ez da? Claro, bai, dudik, abe. Eta enpresa hauek zer esaten dute? Euskaldunak gazteleraz dakite, edota frantsesez dakite. Orduan zertarako itzuliko dugu euskarara joko hau, baldin eta jadanik beraiek kontsumituko dute jokoa, ez da? Beste errazoi batzuk egon daitezke behar hori azpimarratzeko, ez da? Eta gainera, euskarazko bideojokoek beste arazo bat daukate eta hori da banaketa. Badaudelako garatzaile batzuk, euskaraz egiten dituztenak beraien jokoak, baina gero saltzerako momentuan ezin dute adierazi jokoa euskaraz dagoela. Hemen, pantaila honetan ikusten dugu, nola sartzen den edo nola agertzen den zorginen kondaira jokoa Steam webgunean. Eta hori ikusten dugu idiomaz eta jartzu espanyol de España eta ingles, baina ez da agertzen euskera, baina guk badakigu joko hau euskaraz dagoela.
Honelako kasu askotan ba gertatzen da, adibidez orain Twitchen gaude eta ezin dugu jarri euskarazko etiketa ez delako existitzen. Ez, eta Steamen ez da, Steam bera euskaraz ezin da jarri ez da. Claro, eta horrek eragina dauka gure kontsumoan, ez da? Kasu honetan, Steamera sartu eta euskaraz dauden bideojokoak aztertu nahi baditugu. Bai, edo topatu. Hori da, topatu nahi baditugu, ez daukagu aukerarik. Baldin eta guk ez badakigu ze bideojoko ari garen zehazki bilatzen. Izen konkretu bat, edo bai. Eta adibidez, topatzea. Hori da, eta adibidez, Gamer Hauntzi Elkartearen webgunean, ba zerrenda bat daukagu. Eta bertan agertzen dira joko hauek, sorginen kondaira barne. Zeren eta lan hori ez badu beste norbaitek egiten, banaketa edota salmenta enpresa hauek ba momentuz interesa ez daukate, espero dugu etorkizunean hau aldatzea, ezta? Baina tira, de momentuz ba dagonarekin aurrera. Horregatik garrantzitsuak dira herri ekimenak. Eta bueno, jadanik aipatu dut Gamer Hauntzia, baina badaude beste sale asko euskarazko itzulpenak egiten ari direnak, Musutruk eta hori lan asko da eta esfortzu handia da, baina gero badaude beste sale batzuk joko hoiekin ondo pasatzen dutenak eta erabiltzen dituztenak, beraz merezi du, ezta, lan hori egitea. Bai, noski gaina Musutruk egindare jendeak gustora egiten du halako lanak, osea euskararatzeak joku bat lan asko eskatzen du eta denbora asko inbertitu behar da, baina gustora egiten den lan bat azken finean. Bai, nik uste dut ez dela soilik hobby bat, ezta? Hobby horrek baduela balioa txikitu bat. Bai. Euskara zaintzen ari zarelako eta euskaldunez. Eta euskara zabaltzen, hori da, eta aukera ematen jendeari joko hori jolasteko euskaraz. Eta kasu honetan, Steameko horri honen kasuan, ikusten dugu garatzaileek deskribapenean adierazi zutela hitzez euskaraz jokatu daitekela. Hor jartzen du, sorginatelo gutxiz hizkuntza gehiagotan oso hori itzulita dago. Euskaraz, ingelesez eta gaztelaniaz jokatu daiteke. Eskerrik asko, Binary Soul, eskerrik asko! Horrela mintzat badakigu, ba euskara baliagarri dagoela, naiz eta Steam sistema berak hori markatzeko aukera ez ematen. Eta bentzat, sorgina hitza mantendu dute baita, izan buruan ez dela gutxi. Hori da, horri buruz gero ere hitz egingo dut gehiago. Ondo. Bai, eduki analizia, guazen bideojokoari buruz hitz egitera. Bale. Bueno, guazen trailerra ikustera azteko.
trailerra ikusi dugu eta hainbat informazio jaso dugu jadanik. Bideojokoa 2016an estreinatu zen eta 2017an Steam plataformara iritsi zen. Bilboko Binary Soul enpresak garatu zuen, oso enpresa txikia da, momentu horretan 6 langile zituen, baina bideojokoan 10 pertsonek lan egin zuten. Ordenagailurako atera zen eta generoa ba puzzleak eta esplorazioa da batez ere plataformekin. Bi izenburu izan zituen, bata izan zen Sorginaren kondaira, hasierako jokoa, eta gero Sorgina Tale of Witches izena izan zuen Steamera iritsi zenean. Gero azalduko dut aldaketaren arrazoia. Bi dimentsiotan eta hiru dimentsiotan dago, zergatik bi dimentsiotan prologo hori daukagu trailerrean ikusi duguna, eta hiru dimentsiotan jokoa da. Jatorrizko hizkuntza gaztelera izan zen eta gero euskarazko moldaketa izan zen. Gero ingeleseko lokalizazioa gehitu zen Steamera iritsi saldu zuten. Pertsonaiak aztertzerakoan niri beti gustatzen zait egitura narratibotik analisia egitea eta beno, Greimasen aktanteen teoria oso interesgarria da horretarako, ezta? Pertsonaiak, rolak eta hauek narrazioan daukaten zeregina aztertzeko oso interesgarria delako. Labur azaltzeagatik zein den historioaren muina, ba, bueno, Mari agertzen zaigu euskal lurraldeetako agintari bezala edo zaindari bezala. Eta bere baitan, ba, bere mepekoak diren sorginak daude. Eta sorginen artean, ba, sorgin hasiberriak daude eta horietako bat Pirulina da. Egun batean, ba, gaueko agertu zen eta Mari eta sorginiek aurre egin zuten gauekori. Eta gero, udako solstizio batean, hasi berrien errituala egiten ari ziren bitartean, gaueko berriro agertu zen eta boterea lapurtu zion sorginei. Sorginei eta Mariri. Eta justu ba, Pirulina izan zen ba, biziraun zuen sorgintxo bakarra. Eta Mari da, Pirulinari ba, bere misioa ematen diona, azaltzen diona, eta misio horretan ba, Pirulinak bere botereak berreskuratu behar ditu, hainbat pertsona mitologikoen laguntzaileekin, Sajaun, Lamia, Tartalo, eta ere Mariri esker. Eta pixkanaka salbatu behar ditu sorginak, bere aizpak direnak eta gauekok etxe jaun bihurtu dituenak. Eta historia horretatik abiatuta, aktanteak zehaztu ditzakegu, hau da pertsonaien rolak narrazioan, eta ikusten dugu ba, Pirulina dela ba, heroi nagusia, eta subjektu eragilea. Bera da narrazioan ekintzak burutzen dituena istorioa aurrera egiteko. Eragilea Mari da, horrek zer esan nahi du, Mari dela misioa bidaltzen duena Pirulinari. Eta aurkari bezala gaueko daukagu, gaueko izan da, hasierako egoera erabat aldrebez utzi duena, eta eragin duena ba Pirulinak konpondu beharreko egoera. Pirulinaren helburua sorginak laguntzea da eta horri lotuta ere ba bakea euskal lurraldetara eramatea. Horrek bihurtzen du sorginak eta bakea edo mundua edo gainontzeko pertsonak objektua da heroiak behar duena, ezta? Hartzailea kasu honetan, ekintzen hartzailea. Eta bestalde, ba, subjektuaren laguntzaileak ditugu. Esan bezala, ba, Mari delako lehenengo boterea ematen diona Pirulinari, eta gero, pertsonaia bakoitzak botere bat eskaintzen dio Pirulinari, ba, botere magikoa bideojokoan aurrera egin ahal izateko. Hau izango litzateke rolak, ezta? Eta beraien generoa aztertzen dugunean, ba, zer ikusten dugu? Ba, pertsonaia femeninoak gehiengoak direla. Alde batetik heroia daukagu, Pirulina dela, neskato bat, Mari eragile bezala ere, garrantzitsua dena, eta objektua edo hartzaileak ere emakumeak dira, sorginak dira. Kasu honetan,
esan daiteke objektu bezala sorginak salbatu beharreko printzesak direla, ezta? Tradizionalki printzesa bezala agertzen zaigun pertsonaia. Baina zer gertatzen da? Estereotipo horrekin apurtzen dutela, zergatik, beste emakume bat delako salbatu behar dituena. Orduan, azken finean, historio bat da zeinetan emakumeak edo pertsonaia femeninoak garrantzi handia daukate, beraiek direlako narrazioaren pertsonaia nagusienetakoak. Bestalde, pertsonaia maskulino bezala gaueko daukagu aurkaria. Berez, euskal mitologia lantzerakoan, olako pertsonaiak ez dira zehazten maskulino edo femenino bezala. Baina kasu honetan, garatzaiek bideojokoaren testuaren bitartez adierazten dute pertsonaia maskulinoa dela gaueko. Zergatik, ba, gazteleraz badaukagulako generoa hizkuntzan. Orduan horren bidez zehazten dute ba, pertsonaia hau aurkaria maskulinoa dela. Eta pertsonaia misto bezala, hau da, femeninoak eta maskulinoak bailtzen dituztenak balaguntzaileak ditugu, hau da, Tartalo, Lamia eta Basajaun. Eta ere ba hartzaileak lehenen komentatu dut bakea, ezta? Da bakean ba da genero guztitako pertsonaiak daude hor, maskulinoak, femeninoak, ez binarioak eta guztiak. Beraz, pertsonaia mistoak ditugu ere, baina ikusten dugunez maskulinoa erabat maskulinoa eta bakarra bat da, aurkaria edo gaueko. Euskal mitologiaren pertsonaiei dagokionez, interesgarria da ikustea zenolako interpretazioa egiten duten bideojokoaren garatzaileak, ezta? Beraiek egin zuten elkarrizketetan oso argi adierazten dute zeintzuk diren beraien iturria, eta batez ere aipatzen dute Barandiaran. Baina Barandiaranekin beste antropologo batzuk daude, Azkue, Karo Baroja bezalakoak euskal mitologia edo euskal ahozko literaturan ba, ikerketak eta idatziak egin dituztenak. Eta gaur egun adierazi behar da, badaudela interpretazio feministak. Zeren azken finean testu hauek oso atzinakoak dira, eta batzutan ematen duten ikuspuntua ba, nahiko patriarkala da, azkenean garai horretan teoria feministak apenas ez duelako garatuta. Zer daukagu pertsonaien artean, pertsonaia mitologikoen artean? Ba, bueno, Mari, Anbotoko dama, bera Amalur jainko amaren pertsonifikazioa dena. Ere izaki mitologikoak bezala, ba, aipatutako Lamia, Tartalo, Basajaun, ere ditugu sorginak eta etxe jaunak. Eta hauek, beraien ikonografia, aztertu egin dut, pixka talderatzeko euskal ahozko literaturarekin nola bat egiten duten edo ez. Eta hemen ikusten duetugu adibidez, ezta? Aipatu dudan prologo horretan nola bi aldeak agertzen dira. Alde batetik Mariren lagunak eta bestetik ba, gauekoren alde daudenak. Eta alde batean Basajauna, Lamia eta Tartalo ikusten dugu eta bestean etxe jaunak, trasgo modukoak, ezta? Kuriosoa da, zen nolako ikonografia daukan Lamiak. Hori ikusten dugu guk Lamia batean pentsatzen dugunean, eta testuak eta mitoak aztertzen ditugunean, euskal Lamia ez da sirena bat. Euskal Lamia beti ezaugarri nagusia da, bai, ilea luzea, urrezkoa, urrezko orrazia, baina hanketan ahate hankak ditu. Eta kasu honetan garatzaileek erabaki zuten sirena moduko bat agertzea. Eta bueno, ba, bain jarri dute nahiko fisiko batekin ba, pixkat normatiboa, ez da? Ikusten dugu ba, bikini moduko adaukala, bularretan. Barkatu maitane, agian mantendu beharren euskal mitologian, igual pixkat pertsonai globalizatuago bat egin dute, igual, ez Lamia bezala. Lamia edo sirena bat izango balitz ezala irudikatuta. Bai, hori aukera bat izan daiteke eta sorginen kasuan ere ikusiko dugu. Nola diseinua euskal ikonografiari lotu beharrean erabaki dute, eta hau Pirulinaren kasuan hor ikusten dugun protagonista, nola sorgin popularraren edo nonahi sorginek daukaten itxurarekin irudikatzen dugula, ezta? Eta bai, hemen ikusten dugu adibidez irudian, bidimentsiotako marrazkian, nola, gainera ikusten dugu bere elementu nagusi bat dela urrezko orrazia, orduan hori bai gehitu dute, eta bideojokoan
lamiak bai egiten dula abestu egiten du, eta abestea ere da mitologian agertzen den ezaugarrietako bat. Baina norbaitek esaten du, irude modelo guztiak Unity Asset Storetik erosiak direla uste du. Bueno, hori agian azalduko luke pixkat diseinuen ezaugarriak. Bideojoko honek daukan gauza oso interesgarria da argiaren simbologia. Zer esan nahi du horrek? Ba beno, Mari eta Sorginen boterea argitik datorrela. Eta hau gauekoren iluntasunari kontrajartzen da. Eta horretarako hainbat elementu daude istorioan, eta nagusiena da eguzkilorea. Ez da, eguzkilore hitzek oso argi uzten du eguzkia argiari, zuari lotuta dagoela. Eta horiek dira hain zuzen ere hainbatetan errepikatzen diren elementuak bideojoko honetan. Eguzkia, argia, zua, narrazioan indarra, udako solstizioa aipatzen da, baina puzleetan ere eguzkia, ilargia eta izarrak agertzen dira. Hainbat puzle daude zeinetan elementu batzuk hartu behar ditugu eta beste toki batera objektu bezala eraman. Eta etengabe errepikatzen dira eguzkia, ilargia eta izarrak direla argiaren simbologiarekin bat egiten duten elementuak. Eta ere euskal mitologian garrantzia daukatenak, izan ere eguzkia, ekia, eta ilargia ere dira numenak, hau da, pertsonaiak dira mitologiaren baitan. Eta ere, ba, Mariren figurarekin lotuta daude. Hemen ikusten dugu akelarrea, eta beno, berriro ere ikusten dugu zuaren garrantzia, argiaren garrantzia, beraien egiten, pertsonaia nagusi hauek egiten duten erritual honetan. Ikusten dugu testuan, ez da? Ingeles eskazunetan, with the power of the guzkilores and the help of Mari. Ba, hau garrantzitsua da, gero hitz egingo dut honi buruz. Ingeles eskobertzioan erabiltzen dute eguzkilore hitza, zergatik. Ba, euskararen garrantzia ere azpimarratzeko, eta elementu bezala bideojokoaren lorearen baitan garrantzitsua delako. Mariren ikonografiari dagokionez, Paul Caballerok bere marrazkietan, bere bidimentsiotako marrazkietan bi elementuri lotzen du. Bueno, azteko ikusten dugu nola Mari agertzen da, ba, guk daukagun ikonografia tipikoarekin, ezta? Emakume bat, oso ederra, liraina, jantzi horlako soineko politarekin, ia ere urre kolorekoa, lamia bezala, hori ere argiari lotuta, kolore zuriari argiari lotuta dago. Eta beko irudian ikusten dugu nola pirulinak Mari aurkitzen duenean argi zuri baten inguruan egiten duela. Iaia ez dugu ikusten pertsonaia hori. Horrek ere, ba, bere jainkosa kutsua azpimarkatzen du, baina garrantzitsua da bideojokoan inoiz ez da izaten Mari jainkosa bat denik. Aipatzen dute bera dela zaindaria, bera dela botoka dama, baina ez digu esaten jainkoa denek, guk badakigu badaukala estatus hori, ezta? Esan bezala eguzkiloreak agertzen dira Mariri lotuta, baina horretaz gain aritza ere agertzen da. Hori ikusten ditugu ditula aritzostoak bere bularrean, gainean, soinekoan, eta baita ere arrosa gorri bat. Tradizioan, mitologian, testuetan, ez dira aipatzen bi elementu hauek Mariri lotuta. Baina aztertzen badugu beraien esanaia, ba, harremana daukate pertsonaiarekin edo euskal kulturarekin. Adibidez, guk badakigu aritzarek simbologia garrantzitsua daukala euskal gizartean. Azken finean, Gernikako arbola aritza da, eta hori euskaltasunari, euskal gobernuari lotuta dago, botereari eta politikari. Beraz, horrek bere Mariren estatusa azpimarratzeko baliagarria da. Eta ikusten dugun arrosa, azten bagara, begiratzen badugu olako elementuek daukaten simbologia, simboloen iztegietan, nabarmentzen da, arrosa gorria dela jainko femeninoen ikurra bezala. Orduan, uste dut nahiko egokia dela, ba, bueno, ba, tradizioan naiz eta Mari ezagertu arrosa gorriarekin, ba, zer ikusia daukala. Eta ez hori bakarrik, arrosa gorria ere bizitzarekin, aldaketarekin, harremana dauka.
eta bueno, Mari jakinda amalurren pertsonifikazioa dela, ba horrek zentzu asko dauka. Bestalde daukagu gaueko zitala, eta gauekoren ikonografia ere ikonografiak bat egiten du tradizioak esaten digunarekin. Itzal bat bezala definitzen da gaueko, eta irudi honetan ba horrela ikusten dugu. Eta gainera, azkeneko mailan, bideojokoaren azkeneko mailan, gaueko gure atzetik ibiliko da, beraz azkar puzzle guztiak bukatu behar ditugu, lasterketa moduko batean, eta momentu horretan pertsonaia hau besterik gabe itzal beltz bat da. Eta tradizioan gaueko espiritu bat da. Eta batez ere aipatzen da emakumeak zigortzen zituela gauean. Hau da, etxetik kanpo zeuden emakumeak zigortzen zituela eta harrapatzen zituela. Horrek ba ikusten dugunez badauka irakurketa patriarkal bat, ezta? Kontrolpean emakumeak egotea eta gure askatasuna murriztea. Justo prologo honetan ikusten da nola gauekok ekaitza eragiten du, eta ekaitzak ez daude berari lotuta tradizioan, baizik eta Mariri lotuta. Zeren hemen, bideojoko honetan oso argi geratzen da dualitate hori, ez da Mari ona da, zorginak onak dira, eta gaueko maltzurra da. Baina tradizioan hori ez da horrela, tradizioan Mari ez da erabat ona. Eredelako ona eta gaizkiaren erakusle. Bera jainko gorena da eta ere epaitu egiten du. Orduan bideojoko honetan ba nahiko pertsonaia zuriak edo beltzak, ezta? Ez daukatenak aldaketarik edo garapenarik. Oso argi geratzen da nortzuk diren onaren alde daudenak, eta ongiaren alde eta bestela ba maltzurkeriaren alde. Eta plano honetan nik uste dut badagoela puntutxo bat eta behar bada garatzaileek ba ados egon daiteke edo ez, baina pixkat gogoratzen dit zera Eraztunen Jaunaren Sauronen begia. Dena ikusten duena eta beti dagona bertan ba kontrolatzen. Hemen komentatzen duguna, nola eguzki lorea gauekori aurre egiteko baliagarria den. Eta egia da, eguzki loreak etxeetan jarri dira tradizioz eta espiritu maltzurrak aldentzeko erabiltzen da. Baina kuriosoa da, espiritu maltzur horiek tradizioan zorginak ere direla. Baina kasu honetan zorginak dira eguzki lorea erabiltzen dutenak ba bere alde, ezta? Ikonografiari buruz, ba, bueno, jadanik aipatu dugu Lamia sirena itxurarekin agertzen dela. Marian botoko dama, ba, aipatu dut, aritzaren ostoa, arrosa gorria. Eta zorginen kasuan, pirulinak enduta, gainotzekoak bizkaiko burukoa daramate, toka bizkaina izenekoa daukan hori. Eta gaur egun, ba, batez ere, hori identifikatzen dugu Mari Domingiren pertsonaiarekin. Eta bestalde, zorgin guztiak, bueno, badaukagu zorgin gaztetxoa aurra, pirulina, protagonista dena, eta beste zorginak nahiko gazteak dira. Ba, zer izango dute, 30 urte inguru edo. Eta horrek ere pixka dapurtzen du gau guk zorginen daukagun irudiarekin, ezta? Beti zorginaz nolakoa da, ba, maltzurra, gogoratzen dut badibidez Hansel eta Gretelen historioa ez tal, eta nola zaharra, itxusia, baina bideojoko honetan zorginak dira gazteak, ongiaren aldekoak, argiarekin bat egiten dutenak. Beraz, honek pixka apurtzen du zorginaren estereotipoarekin. Baina aldi berean, azten bagara begiratzen nola agertzen diren zorginak euskal mitologian, bi euskal zorgin daude. Bata da genioa, edo numena, hau da Mariren inguruko espiritua litzatekena, eta bestalde ditugu benetako emakumeak zorginak deituak izan direnak, ba, erritualak egin izan direlako, edo belarrak lantzen dituztelako, medikuntzan adituak izan direlako, horiei ere zorginak deitu zaie, eta denbora bat pasa ondoren, oso balore negatiboekin erlazionatzen dira. Badakigu zorgina izaegon dela, baina zorginak botere magikoekin ez dira existitzen. Orduan, zergatik sortu da hori, ez da? Ba, berriro ere, emakumei aurre egin behar zitzaielako, emakumeek ezagutza bat zutelako, eta ezagutza horrek ez zuelako bat egiten ba, mundu patriarkalak espero zuenarekin. Hori da. Eta kristautasunan aldetik ez da ez etorren bat.
azkenen. Hori da. Beraiek zeukaten sinismena, eta, bueno, hori da. Euskal Herrian zegoen mitologiaren eta jainkoen ganeako sinismena desberdina zen, orduan, azkenen zentzu txarrean, ba, sorginak bilakatu zian denak emakumeak. Bai, argitaratu nuen testuan, aurkituko duzue iturria interesa baduzue. Bertan badaude bi autore, esaten dutenak medikuntzaren modernizazioarekin sorginen indarra handitu egin zela, edo sorgin kontzeptua indartu egin zela, zergatik. Medikuntza modernoa gizonei lotuta zegoelako, eta medikuntza tradizionala emakumei. Eta hor, eta botere hori, ezagutzaren botere hori, amaitu behar zen emakumeetan. Hori ezin zen onartu. Eta horregatik hasi ziren ba sorginak bilatzen eta akabatzen. Baina joko honetan, esan bezala, ba, emakumeak dira, baina aldi berean mariri lotutakoak. Eta beti ere, gazteak eta lirainak, inkluso esango nuke. Bai, bai, politiak eta zintzoak. Hori da, zintzoak eta ungiari lotutakoak. Bai. Bueno, euskal mitologiaren lekuekin hasi baino lehen, aipatu nahi dut ere Lamia, kasu honetan ere Pirulinaren laguntzaile bezala agertzen dela, baina tradizioan, euskal tradizioan, Lamia ez da beti ona. Batzutan laguntzen du, adibidez, zubiak eraikitzen, baina beste batzuetan Lamia mehatxu bezala agertzen da, eta batez ere ba gizonen mehatxu bezala. Berriro ere, emakumea, ez da, mehatxu bat dela, lirantasuna, horregatik, eta kasu honetan, ba zerbait positibo bezala agertzen da Lamia. Tartalo eta Basajaunen kasuan ere, ba, Basajaun batzutan mitologian izaki on bat bezala agertzen da, artzainak laguntzen dituelako, baina beste batzutan ba, mehatxu bezala. Baina hori bai, Tartalo beti da mehatxua euskal mitologian, eta kasu honetan bideojokorako adaptatu egin zuten eta pertsonaia on bat bilakatu zuten. Eta garatzaileek gainera beraien elkarrizketan argi esaten dute hori apropos egin zutela. Hori zela egin nahi zutena, ezta? Pertsonaioi balore desberdin batzuk eman, beraien historioan kokatu alizateko. Eta euskal mitologiaren lekuen bitartez agertzen zaigu. Hemen ikusten dugu zein den bideojokoaren mapa. Ez dira maila asko, baina bakoitzak hori simbologia bat dauka. Alde batetik daukagu Sorginetxe, hasierako maila, Omako basoa, Santimamine, Laminzulo, daukagu Zumagarramurdi, Aitzgorri, Tartaloetxe eta bukatzeko Anboto. Ikusten duzuenez, Anboto ondoan badago irudi bat, marrazki moduko bat. Eta pentsatu dezakegu izan daitekela Labarretako arteko Venus bat, baina ez. Irudi hori konkretuki Wikipedian aurkitu dezakegu, eta Wikipediarako sortutako irudi bat da. Eta berez, honen autoreak, honen bitartez Gentilak irudikatu nahi zituen, ez Mari. Baina bideojokoan Mariren irudi bezala erabili da. Toki guzti hauek benetako tokiak dira, existitzen direnak, eta bideojokoan jolastu dezakegu maiak dira. Horrek esan nahi du, gauza asko asmatu dituztela, ez dira erabateko adaptazioak, baina adibidez Omako basoan, puzleak badira Ibarrolak egindako irudiak. Ere, aurkitzen dugu nola akelarrea, arrezpila batean, edo gazteleraz Kronlentz Pirenaiko izena daukan inguruan antolatzen da. Eta egia da, mitologiak esaten digu, sorginak arrezpiletan edo kromlentzetan biltzen zirela beraien akelarreak egiteko. Hemen mapa berriro agertzen ekarri dizuet, eta bueno, oso garbi geratzen da provintzien banaketa, ez da? Guztegu Bizkaia, Gipuzkoa eta Araba, Nafarroa, eta iparralde ere nabarmentzen da, baina batez ere garatzaileek Nafarroa eta beste hiru probintziak azpimarratu nahi zituzten bertan bideojokoa saltzeko asmoa zeukatelako. Esan bezala, benetan existitzen diren tokiak, baina fantasian oinarritutako berregiteak egiten dira. Zugarramurdin esaterako, ezaguna da Zugarramurdi akelarriak egiten direlako. Baina bideojokoan esaten digute Zugarramurdi zela sorginen antzinako etxea. Eta tokien izenak erabiltzen dira pertsonaiak kogatzeko, adibidez lehen komentatu dugun Tartaloetxe, Tartaloetxe baino lehen
aurkituko dugu tartalo. Omako basoan aurkituko dugu basajaon. Laminzulon aurkituko dugu lamia. Binak agertzen dira maia hauek, eta esan bezala pertsonaia mitologiko bati lotuta. Eta normalean, ba tradizioan edo toponimian aurkitzen ditugu izen hauek. Eta badakigu adibidez tartaloetxe ugari daudela, laminzulo ugari daudela, baina garatzaileak nahiko modu errealistan kokatu dituzte mapa honetan eta alboko mailetan, badibidez Aizkorri eta tartaloetxe, laminzulo eta Zugarramurdi. Badakigu Zugarramurdi inguruan, Zugarramurdiko baren inguruan badagoela laminzulo bat. Orduan garatzaileak zentzu horretan nahiko errealistak izaten saiatu dira. Eta elementu gehiago erakusteagatik, antimaminekoko basuloan badaude labarretako margoak. Ba beno, joko honetan labarretako margoak agertzen dira pixkat neon diskoteka modukoak. Baina agertzen dira eta saiatu dira ba realismo ba pixkat ematen horri. Hizkuntzari buruz oso gogoeta interesgarria proposatzen du joko honek. Zergatik, jatorrizko bertsioa gazteleraz dago. Eta jokoa saldu zenean, lehendabizi DVD-etan saldu zen, ordenagailuetan erabiltzeko, gazteleraz egin zen, baina euskarazko lokalizazioa ere eskaintzen zuen. Baina, estimera salto egin zutenean, gerora, ingelesezko bertsioa gehitu zuten, eta beste eduki batzuk, eta izenburua aldatu zuten. Lehen komentatu dudan bezala, bideojokoaren izena jatorriz Sorginen kondaira da, baina Steamera salto egin zutenean bideojokoaren izena aldatu zuten eta deitu zuten Sorgina A Tale of Witches, bertsio guztietarako. Gaztelerazko bertsioa ere horrela deitzen da gaur egun. Gogoeta egiten badu, lehen ilargi komentatu dugu bezala, Sorgina A Tale of Witches euskaraz eta ingeleraz dago. Horrek esan nahi du, nazioarteko salmentei begira euskarari garrantzia eman ziotela elementu propio bezala, ezta? Lehen komentatu duzen ere atentzia deitu dietez. Izenbura dana ingeles ez dabi, baina Sorginak mantendu ez, izen propioa, zuk esatezun bezala, bai izen propio ez dela mantenduz. Osa, interesgarri iritu zait. Bai, eta garatzaileek hori apropos egin zuten helburu horrekin, esan ez. Bueno, guk orain gaude nazioartean bideojokoa saltzen, baina jakin dezazuela guk gure kulturari eta gure jatorriari lotuta dagoela hau. Protagonistaren izena, Pirulina, badakigu nondik dator, ezta? Bai. Guztiok ezaguna izango dugu abestia. Sorgina, Pirulina, erratzaganean. Bai. Baina nola jarraitzen du gero abestiak? Ipurdia zikina, txapela buruan. Zenolako Sorgin mota ari zaigu definitzen abesti horretan? Ba oso Sorgin itxusia, gainera lehen Aizinenen komentatzen nola zeuden irudikatuak sorginak eta nola ziren irudikatuak errealitatean sorginak, bai txusiak eta hori, ba ez baino komentatzen atxoa, ez? Eta beste hontan baita, ba ez da sorgina ez da oso polit gehatzen, egia esan. Kuriosoa da nola, hain itxusia sorgina definitzen duena bestia, nola izan da jatorria pertsonaiaren protagonistaren izena sortzeko, Pirulina. Baina argi dago, nik uste dut argi dagoela, Pirulina entzuten dugunean burura etortzen zaigula sorgina. Beraz, harreman hori eginda dago. Eta, protagonistaren izena, euskaraz da edo Pirulina da, bai gazteleraz eta bai euskarazko bertsioan, baina ez ingelesez. Ingelesez, Pirulinaren izena sorgina da, besterik gabe, sorgina da hitza. Eta horrek ere harremana dauka euskaraz aurkitzen ditugun beste hitzekin. Adibidez, gazteleraz jokatzen badugu jokoa, ikusiko dugu beti sorginak hitza erabiltzen duela. Ez du brujas erabiltzen, baina ingelesez bai, ingelesez witches aritzen da jokoa. Eta sorginak kasu horretan protagonistaren izena bihurtzen da. Zer gehiago daukagu bai gazteleraz eta bai ingelesez? Akelarre hitza, eguzkilore hitza eta tokien izenak. Horren bidez zer lortzen da? Ba euskera, beste hizkuntzetan dauden produktuetan agertzea. Niri oso interesgarria iruditu zitzaidan, akelarre hitza karekin agertzea bai ingeleraz eta bai gazteleraz. Zeren berez, akelarre hitza kurekin gazteleraz onartua dago. Baina bideojokoan ez zuten erabaki ku hori gehitzea. Zergatik, akelarreak karekin ez delako
zorgin bilera bat. Akelarrea, karekin da euskal zorginen bilera bat. Beraz, hori ere azpimarratu nahi dute hizkuntzaren bitartez. Eta lehen komentatu dudana, eguzkilore hitza. Eguzkilore hitza gazteleraz karlina da. Baina zuek imaginatzen duzue bideojoko honetan, imaginatu bertan daukagu, azpian daukagun esaldia. Con el poder de la Carlina y el ayuda de Mari, zer da hori? Zer da hori? Arraro beratuko zan oso. Logikoa denez, testu inguru honetan, Carlina hitza erabiltzea eta eguzkilore hitza erabiltzeak oso, oso esan nahi desberdina dakar. Eta horregatik oso garrantzitsua da joko honetan garatzaileek egin dituzten erabakiak hizkuntzaren aldetik. Eta beno, ba, ingelera Santi Mamiñe, Anboto, Tartaloetxe eta olakoak izatea, ba ere garrantzitsua da gure, gure ingurua ezagutarazteko. Ondorio bezala eta ja amaitzeko, nik uste dut joko honetan pertsoneia femeninoek garrantzi handia daukate, eta gainera femeninoa ongiaren isla bezala agertzen da, eta aurrez aurre ba, maskulinoa gaizkia gisa. Hau agian pixka nahiko ohikoa izan daitekela pentsatu dezakegu. Niri adibidez burura etortzen zait Hayao Miyazakiren filmak zeinetan ba, film askok neskatuak dituzte protagonista bezala. Eta Hayao Miyazakiren filmen analizia egiterakoan argi geratzen da neskatu hauek gainera naturaren ordezkari gisa edo babesle gisa agertzen direla. Orduan, ez da arreroa banaketa hori egitea eta feminitatea ongiari lotuta egotea. Baina, nik uste dut ere garrantzitsua dela hau azpimarratzea eta ez dakit ezaguna duzuen Bechdel testa. Bechdel testa da, guazen esatera, feminismoa edo emakumeen presentzian neurtzeko erabiltzen den baliabide bat, zeinan adierazten da testa hau pasatzeko beharrezkoa dela bi pertsonaia egotea, emakumezkoak direnak edo femeninoak direnak, eta beraien artean daukaten elkarrizketa bat egotea, eta elkarrizketa hori ez izatea gizonezko bati buruz. Eta bideojoko honek Bechdel testa pasatzen du, eta hori uste dut garrantzitsua dela. Garrantzitsua dela emakumeen bai ikusgaitasuna azpimarratzeko eta protagonismoa emateko. Ikortik aipatzen du norbaitek Mononoke printzesa bezala. Eta bai, Mononoke printzesa adibide bat da, eta gainera Mononoke printzesak ere esanguratsua da pelikula horretako arerioetako bat teknologiari lotuta dagoen emakume bat dela. Eta horregatik olako filmak oso interesgarriak dira, zeren askotan ohituta gaude emakumeak salbatzera, bideojokotan edo incluso filmetan, eta emakumezko protagonistak izatea eta emakumezko arerioak izatea oso interesgarria eta positiboa da. Eta euskaltasunaren irudikapenari buruz, ba aipatu ditut, bertsonai asko daude mitologiari lotutakoak, simboloak eta objektuak nabarmenak dira, tokiak ere garrantzitsuak dira gure topografian, eta hizkuntzaren erabilera beste ilotuta ere garrantzitsua da. Ahaztu zait esatea, lamiaren izena agertzen dela euskaraz eta gazteleraz, baina ingelesezko bertsioan ez da aipatzen lamia, ez dauka izenik pertsonaiek, ba, kuriosoa da, ez da. Eta beno, honekin bukatu dut, eta nik honi buruz gehiago jakin nahi baduzue, gomendatzen dizuet, ba, hasieran aipatu dudan testua irakurtzea, zeren eta zehentasun gehiago daude gaur ez ditudanak aipatu, eta sakontasun gehiagorekin lantzen dut, hau. Jokatzeko gogoekin zaude ilargi. Niri gustatu zitzaidan, John Lee ezikusin unen jolazten pila gustatu zitzaidan, gaina, ba, ikusten da nola jutezean, bueno, pirulina juten dan magia desberdinak ikasten, eta magia horiek erabiltzen dira, ba, bide berrik gurutzatzeko, edo toki zonalde berrietara iristeko, eta puzle batzuk kostazitza iguzkigun pixko txatetik laguntzen baita, eta, bueno, ba, ematen du momentuako jokoa dela, baina puzle batzuk pixko pentsatzeko zian, ataskatu ginen pixka tarteka, eta gustora. Bai, egia esan jokoa osorik jokatu dut, eta uste dut dela
azken aurrekoaren aurreko maila badago puzzle bat pizkatzaia dena edo plataforma bat pizkatzaia dena eta bukaerako maila nik ez nuen bukatu, nik ezin izan dut bukatu, ez dakit Jon Lizek gai izan zen horretarako, baina nik ezin izan nuen. Bai, egia zen ni oso gustora ikusi nun Jon Lizek jolasten. Gaina, bueno, ba, esan dezuna hasieratik ez badeututa ba, euskaraz egindako bideojoku bat ikustera edo jolastera. Ze gauza bada, ba, joku bat hartu, atzerriko joku bat hartu eta euskeraratzea, baina ja euskeraz sortu den joku bat jolasteko, ba, ohitura handirik ez dakagu da nik Jon Lizi oso gustora ikusi nion egia esan. Pena bada joko honen itxura, ez da hiru dimentsiotako low poly estilo hori. Bai. Pixkat zaharkituta geratu dela haren sentsazioa ematen duela, baina hori normala da eta gainera pentsatu behar dugu euskal enpresek oso aurrekontu txikiaren bai, lan egiten dutela. Bai, atzertzen da inbertsioa oso xumea da. Orduan, hori kontuan hartuta joko erabat gomendagarria da eta batez ere ba haur txikiak dituztenentzat ba nahiko polita. Eta ez oso zaila, bai, baditu maila batzuk pixkat komplikatuak direnak, baina ez da oso zaila. Ez gaina, tarteka ba, ez hain erreixe izatea eta, bueno, ba, 5-10 minutu pixkatxoa pentsatu behar izatea ere bai politia izaten da. Zegero lortzen duzu puzlea egitea eta esatezu, venga, ba, bagoaz aurrea. Hori da. Eta, bai, oso politia jokoa, nik rekomendatzei hartzen dira, jolastea. Ia, komentatzen duen norbaitek, haien lehenengo bideojokoa dela kontuan izan da ondo atera zaiela zango nuke. Bai, egia da, beraien lehenengo bideojokoa izan zen, eta gainera proiektua hasi zuten master bat egiten ari ziren bitartean, hor ezagutu ziren enpresako ba, sortzaileak, proiektu hori garatzen hasi ziren ikasleak zirenean, eta azkenean burutu egin zuten, eta garrantzitsua ere da azpimarratzea garatu zutela instituzio publikoen laguntzarekin, Bizkaiako Aldundiaren laguntza jaso zuten, eta baita ere Eusko Jaurlaritzaren IKT laguntza bat. Pena bat da, Binari Soulek joko honen ostean ez duela apenas entretenimenduari zuzendutako jokoak egin, eta gaur egun batez ere Serious Games edo ba, aplikazioak, enpresa aplikazioak, turismoari lotutakoak eta olakoak egiten dituztela. Ba, zeukaten beste proiektu bat, Pokemon moduko bat zena, baina 2016 inguruan hasi zirenak garatzen eta oraindik ez dutena bukatu, ba segurenik ba laguntza beharko dutelako edo. Bai, azkenen ba holako proiektu bat aurrera ateratzea oso zaila da. Desarrollo aldetik, gero ekoiztu behar da dirutza, azkenen atzetik dirutza asko mugitu behar da eta gauza hobetan ez dira inbertsioak eta diru laguntzak ez dira oso handik izaten eta egia esan zaila da proiektu bat, holako proiektu bat aurre ateatzea. Pena den ikustea sorginen kondaira bezalako jokoak estimen gaur daudela eta hola ba, egia esan postasuna da. Hori da azpimarratuko nuena. Sorginen kondaira oso adibide ona da, ikusi dugu bai historioa, pertsonaiak eta hizkuntzaren aldetik gure kultura eta gure hizkuntza nazioartean zabaltzeko. Eta filmak laguntzen diren moduan, ba, bideojokoak ere lagundu beharko lirateke horraino iristeko, ez da? Eta aukera emateko jokoen bitartez gure ingurua zabaltzeko. Julen Zabaiak dio entretenimendu Euskal Herrian ez du dirurik ematen. Ba, egia da, datuak ikusten baditugu enpresak, bideojoko enpresek dauzkaten etekinak oso eskazak dira, uste dut euneko bataren edo zerbait edo euneko oso txikia daukate etekinetan. Zaila da aurrera eramatea. Eta zaila baita hori ikusita inork bertan inbertitzea ez, edo lortzea enpresak zure proiektutan inbertitzea, ba ikustezunen ba entretenimenduak ba ezula gerora diru asko ematen. Baina horrek, eta pena da. Dai, eta pena da. Horrek ez du esan nahi ez direla saiatu behar edo ez dugula gu zale bezala eskatu behar. Eta gainazuek lanpila bat egiten zute gamer hauntzi elkartetik bideojokoak euskararatzen eta nik uste gutxika denon artean borondatez ikuste lan politia egiten egia da. Animatu behar ditugu garatzaileak, batez ere sortzen ari direnak, euskaraz aritzera, eta euskaraz aritzera ere, baldin eta Euskal Herritik kanpo lanean ari badira. Bai, hori da.
Euskal Herriari buruzkoak baldin badia, ba, sorginen kondaira bezala hobeto. Hori da. Politia gauendek, bai. Gure kultura ezagutzea emateko ere bai, munduntzar. Ba, nik uste dut gaurko hemen amaituko dugula. Ondo. Ilargi, eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik. Zuri gonbidapenagatik. Jendeari asko gustatu zaio, maitan ez, zure analisia. Norbaitek esaten du beharra analisia, eta Julen Zabeiak esaten du oso interesgarria iruditu zaiola, eta eskerrik asko. Asike. Bai, ni pozik. Oso analisi ona, maitan ez. Ni pozik, ekarpenagatik. Ba, bueno, hemen utziko dugu gaurko zuzenekoa, eskerrik asko pasatzeagatik. Eta begira, hortik aipatzen du Estainuk, jokoak itzuli nahi baditu norbaitek talde bat daukagula, egia da, gamerautziak talde bat dauka. Eta animatu, proiektu asko ditugu eskuartean. Hori da, bai. Parte hartu. Hori da, ba, eskerrik asko eta saiatuko gara holako aurkezpen gehiago ekartzen etorkizunean, gaur emakumearen nazioarteko eguna aitzaki hartuta, ba, genero ikuspuntutik ere gogoeta hauek ekarri nahi izan dugu. Eta besterik gabe, eskerrik asko Iarkit, eskerrik asko txatean egon zareten guztioi. Bai, zuri. Agur. Está bien, ya. Yo tengo que estar bien.